mendietako bur xirripa kampo emadiz ibaitu da. Elkartu gara Oleta Landetan eta Oleta Landa hauetara Sopeñako bidetik etorri gara hainbat leku desberdinetatik, bost zutabe desberdinetan. Baina gure helmuga ez da izan Oleta Landetara heltzea, gure helmuga pizka bat urrunago dago. Eta urrengo helmuga maiatzaren 6a. Herri kontsulta bat gauzatuko da Aiaraldean. Bueno, gaurko goiz honetan gerturatu gana ona Oleta Landetara erabakitzeko bozkaren alde eta horretaz aparte gazteok etorri gara bai Laudiotik bai Aiaraldeko leku askotatik bizikletaz gazte gara banari esker musikarekin, kriston animoekin eta hemen gaude. Horregatik animatzen dizuegu maiatzaren 6an gerturatzen boska puntuetara bozkatzeko bai gure esku dagoen alde bai Aiaraldearen alde. Jende zoriontsua herri libre batean, herri libre batean. Ba, Uhartzinegatik etorri gara batukadarekin, eta, bueno, elkartu gara. Hemen elkartu gara bai, maiatzaren 6an egingo den bozketa ba, bultzatzeko. Nekazari langile musikari. Datorren maiatzaren 6an egingo dugu herri galdeketa bat eskubidearen alde bozketa. Eta Aiaraldeko bost herriak egingo dugu galdeketa. Laudion, Amurrion, Aiara, Artziniega eta Okondon. Eta eskatzen duguna da jendearen partizipazioa. Guk esaten duguna partizipatu behar dugula.